kalte ekonomikoak dio. Dirua kostatzen dituzten kalteak bebe. Zuztesun nahi zailek eragin da. Belartzarra, ikusten dugu, hau irudia, berriro ere, hau pampa belarra. Ikusten dugu, aldaz guzti honetan, aktua dago pampa belarra. Orduen, eta ben behi daude bedarreat, zer paketan damen, pastoreak gero eta, bedarritziago dagoela, behiek dut jaten belarra. Beraz, pastoreak egin bar dago, esnea egin bar dago, edo txala egin bar dago, gero eta, lur gitziago ekiko du bere ganaduan entzako. Pampa belarrak hartzen du bere espazioa. Estatu batuetan, badago belar txar bat, eta pampa belarrak, urte bakar baten sortu zituna 110 milioi euro kalteetan, nekazaritzan eta. Milioiak dira. Gago listorri bizaia, eta erleak jaten dituen listorra. Listorra esatiko bakar batek inditzake berrotamar erlea gurean. Jaten ditu da bere elikagaia. Orduan, zer pasatzen da? Listorren kolonia baten, egon aldira 100 listor, eta 100 listorrek janatuzten, bizitean milaka erlea. Zer gertatzen da? Erleak ditu agentea, ezingo du estia ekoiztu, eta kalte ekonomiko bere ditu horrek. Beste adibidea, hau da gero ikusiko duguna zerra mejilloia. Ez dut beno, sorry, zerra mejilloia. Mejilloia hori sortan, eta, bueno, jaten da tomatara, eta, bueno. Hau da zikierragoa, eta honek eragin ditu kalte handia. Hau da, hobi bat, ura eramateko hobia. Mejilloia egiten dena da, ura dago lekutan, azten da asko. Eta oztopatzen du hau, betxezue dagoela jarratute, eta barruek ez dago ura pasetako lekurik. Orduen, betxezue, lurrak gureztatzeko ura, edo etxeetara ekartzeko ura, edo zentral hidraulikoetan hartzen den ura. Odietan mejilloia sartzen bada, hor ataskatzen da, eta ez dago ura ez doa inora. Beko ideia, hau Ebro ibaian, hau mejilloia asko zabalduta dago. Eta urtero bakarrik, eragin ditu 2 milioi euroko kalteak. Eta osasunean beba dira, eta? Esate baterako. Hau da, tigre moskitoa edo tigre etzoa. Entzun dozue, amentiko netik ez dago, agian Euskal Herria egualdean bai, Nafarroa egualdean, ordena da, Asia derti datorren moskitoa. Guren aldu da, horiz, igual, merkantziak arraizera orduan, oston duten da, eta etzean da gurera. Eta honek, transmititzen dauz, gaixotasun asko. Eta tarago dengea eta sukar hori. Dira gaixotasun tropikal. Beraz, alako batek piketan badozku, ondino gurean ez dago, alako batek piketan badozku, eta aurrera gotik. Gaixotasun hori daukan pertsona bateri piketan badozko bai, transmititu aldozku, dire gaixotasun larri. Batzuk bai, pozoitzuak izan daitezko. Hau, polita emoten dagoen arrain, hau da, lehoi arraina. Berez, Ozeania ingurukoa da, Ozeano Barea eta ingurutakoa, baina batetik bestera mogitan dagozen ezuren, urek onarte betorria eta Mediterranean aldean beba da, oso konfliktua da. Zapalduten badago edo, minan dira egiten eta batzutan beha eriotzen, ezta? Eta Mediterranean aldean badago, asira egoten, asira zabaltzen, ezta? Zosi, Alicantera la playa edo, udan eta ondinoan ez dago, Alicante aldean ez dago, baina beste izue, zuetariko bat amaiango oporten edo Valentziara edo Alicantera ingurtan, ezta? Eta da beste bat, hau da sapo bat, Australian da invasorea bebai, eta oso venenosoa da. Eta negaz pasetan dana da, igual txakur batek edo ikusten du sapoa eta jan egiten du eta egiten da. Orduen, aberetzako, bebai, peligrosoa da. Bueno, falopia japonikoa. Hau entzun duzuen honos? Idean intentita. Bueno.
Landare hau, topatuko duzue, seguramente, Ibaizabal, bakizue, Nerbioi, bi errekea handi horien erreka bazterretan. Hau, izenak, zaten duen moduen, Japonetik dator. Japon, Txina aldetik. Honek egiten duena da, ura dagoen inguruetan, hasten da kontrolik gabe.